Bai, erorien aranarekin mesedez. Bai, Pakorekin. Nola Pako ez dagoela? Eraman intzutela? Pako? Pako Etxeberria. Pako Etxeberria forentxa eta kontuz telefonoa pintxatuta. Ba, hoxe, gero arte, Pako. Zeru altez estalituko Zaldari eta azbar egiteko Gabon guzioi, hemen gaituzue berriz ere kursua ia amaitzear daukagun honetan espiritu frankista oraindik ere bizi-bizirik dago erorien haranean, ez da, Karmele? Pues hala dirudi, eta hala da. Aspaldiko partez, ja, hanbeste urte pasa direla, eta gauzak gaizki egin ziren, gaizki egin zuten, baina gaur egun, 80 urte pasata gero, oraindik gauzak ez dute errekonozitu nahi, ez dute onartu nahi, eta gainera ez dute konpontzeko biderik ustea nahi. Traba idea. Eskubi aldetik, noski. Eskubi aldetik izan ere, Karmele Ugarte, ez dut esan ere egin, Karmele Ugarte, zuk lanean diharduzu, urte luzez dagoeneko honetan, izan ere, erorien arana, Frankoren hilobia baino askoz gehiago da, hor zuk esan duzun bezala, zenbat gorpuz, zenbat sarraski, eta ze garrantzitsua den memoriaren berreskuratze hori eta esatea hemen gure familia dago, hemen gure laguna gaude, hemen gure arbasoak daude. Hoixen, hori zeren, bueno, ni hasi nintzela, dugu hasi ginela familiako memoria historikoa pixka bat osatu nahian, pues ja 2010ean, ja 13 urte dagoenekoz. Eta pues hasi ginen batekin, nire aitaren aldetik, eta, bueno, hortiken tira eta hori, eta, bueno, hasi ginen, eta zenbait jende laguntzen zuen. Eta orduan ze jogen nun, Arantzadira. Arantzadin zeuzkaten, bueno, baliabideak eta liburuak argitaratuak eta informazio pilo bat, eta orduan haien bidez eskatu genuen Madrilera, Patrimonio Nazional, lea, informazioa. Gure nire aita eta nire aitaren aldetik bestean nahien historiak jasoalizateko baina dokumentatuta. Hau da, ofizialki dokumentatuta zegoena. Dokumentatuta zergatik, batzuk kondenatua, heriotz kondena jasan, kartzelan, bestea kartzela eta trabajos forzados edo zea, eta bestea, azkena, beste bandoan hilda. Karmele, ze sentitzen da hastentzeanen zuk esan duzuna 2010ean arrasto batetik tiraka, Bai. eta batean erorien haranera edo beste batzuk izango dira bideiskin batera edo dena dalako, ez da? Baina ze sortzen du jakiteak batean zure osaba, lengusua, atia, ama edo dena dalakoa hor egon daitekela? Impotentzia eta amorrua. Amorrua zeren gau, gu txikiak inenean, etxean ez duten ezertxorea ipatu, ezertxo. Eta gure etxean bezala, beste askotan. Euskal Herrian ohitura handia zegoen beldurra. Beldurra. Aber, zeinek esaten du ume aurrean zenbait gauza, zeren umea gero kontatzen dute. Eta gero oraindiken bazeudela errepresiorako joera batzuk. Eta kartzelatik pasatutakoak, eta bat, eta orduan kontatzen ziguten hori bai. Gure aita zanak, esaten zizkigun, hori anekdotak.
parra egiteko. Orduan hori. Esproncedaren izan zen gure etxean, beti urtero ateatzen zala. Eta Porto Santa Marian kartzelan zeudela, eta orduan han zeuden ariketak egiten denbora pasa. Inglesa pixkaterik hasi zuen. Ingles bat internazionalistak eta baten bat zegoen, eta inglesa pixkat erakusten ziren. Eta besteak ez dakiz ere, eta batek buruz zekizkin poemak idatzi egiten zituen. Eta gero kontatu eta horrela. Eta orduan batek zegin zuen piraten, Esproncedaren piraten poema luzea. Eta arek dena idatzi zuen, buruz zekizkila, eta kontatu, komentatu, eta, klaro, Esproncedaren poemak, ez da gu txikitan eskolan ikasiuna, con 5 cañones por banda, toda vela, no corta el mar que si no vuela, un velero mercantil. Pues ya está, de ahí no pasábamos, yo por lo menos. Ni ez da. Eta, baina, oso luzea da. Eta, klaro, gero, denborarekin, irakurri eta, klaro, era un canto a la libertad. Eta orduan, klaro, antxen izketa, eta tartekoa sartu eta hankaz gora dena, zeldak edo gelak zeatu, eta paper hartu. Eraman, eta, pero si ez, eraman. Eta handiken, urrengo gunean edo egun berean, patioan zeudela denak eta altabozetatik. A ver, Espronceda, que se presente! Total, que, bueno, hauentzat izan zen un subidon hori izan zen ikaragarria. Eta orduan, holako anekdotak ez, eta... Ze kontua da, holako anekdotak kontatzea, eta nik uste denak daukagula, ez da gure arbasoetatik. Holako anekdota komikoa kontatzen zituzten krudeltasuna azteko. Harintzeko eta zehatzeko, eta orduan, txisteak eta gauzak eta iten zituzten. Hori, gure etxean zen famatua. Orduan, Espronceda da Gustavo Adolfo Becker beste ziega batean edo, ez da? Eta Antonio Machado, el otro, eta bueno, de García Lorca, ni kontar. Iraganean utzi. Erresa da hori esaten, beraiek aldarrikatzen dutenean memoria behin eta berriz, baino beraiena, kasu, ez da? Claro, hori da, eske bizitza horrela da. Memoria daukagu sartuta goitibera, biologikoki ere, eta orduan, esaten ez dana, gero, bueltaka etorriko da. Eta hori psikologoek, psikiatrak eta denek esateu, eske gauzak ondo konpotzeko inberdia hartu, analizatu, hau eta bestea. Hemen ez da hori izan, orduan, urtea pasa, eta gero poliki hasten zea. Eta galdezka hasten zean orduan ateatzen hasten dira gauzatxo batzuk, zarra zela, bueno, zarra, 78 urte zituen hiltzan, baina, total, esatez, zergatik ez genion galdetu orduan gehiago gauza hauei buruz. Orduan arte dena isilik, eta etxean jasotzen zuen Redención deitzen zen revista bat. Eta zan preso entzako egindako aldizkaritxo bat. Eta ala ere, urtea pasata, oraindik jasotzen zuen. Eta baita ere, nire aita zanak PNV-koa zan, o PNV zeatu, eta Reider Digest. Hori jasotzen genuen, gainik. Eta hortik entzuten genuen, gure lagun hori Miren Legorburu gure lankideak erakutsi zidan, nik ez nuen ezagutzen, da jarrizon, da ordundik aurrera hemen barruan daukat. Hartzen diozu lotura esatezu, eskemen zer irakurtzen zuten hauek eta usten zutena eta... Zer sartzen ziguten. Eta, bueno, aita gainera gustokoa zuen, Erorien Arana, milaka eta milaka, hildako urte asko daramatza zuek lanean. Baina Erorien Aranaz gauza gehiago jakiteko, badakit ekinek ekarri dituela eta sekretutxo batzuk eta irudi bereziak ere, ez da? Ekine? Bai, eta horri heldu horretik gainera, badaukat jakimin berezi bat galdetzeko Karmeleri, ea
36az erraz hitz egiten dugu, 80 urte pasa dira, badirudi ez dakit, Kristo aurreko kontuei buruz ari garela, baina ez Franco aurreko eta ondorengo garaian gauden honetan, 73a. Erorien harana orduan osatzen dute, obra faraoniko horri amaiera eman, eta nola gauza hoberik ez dago mundu honetan, faraoi batentzako obra bukatzeko, ezurrez josteko, bai paretak, zapaiak, 73a, 1973a, ze garai ziren horiek? Hombre, ilunak, oraindik ilunak. Eta egin zituzten gainera, Frankok hasi zuen eraikitzen hau, eta aurretiken ja, bere ideia faraonikoa bazuen, eta orduan arkitektoak eta hemengoak ere bai, eta area eman, eta bukatu zuen 1949an, ondo baldimanago. Eta, klaro, hori zerekin bete behar zen, leku asko zeukaten libre, ez dakiz, eta orduan, etorri zen, idea gloriosa, bere estiloan, orduan, denak eraman, hala, beteko ditugu. Eta 59tik 73ra, 4 urte horietan, hartu zituzten gorpuzkinak leku guztietatik, baina ezen hendi bakarrik. Osea, estatu osotik, eta orduan, 73an bukatu zuten. Ja, esan zuten, nahikoa, punto. Eta ja, itxi zuten. Eta gurea azkenekotako izan zen, 72an uste dut bukaeran, edo, paperak dokumentatuta daukagu dena, Junginelakoz, kanposantura, hango paperetan noiz lurperatu zuten, noiz atera zuten, eta bar, dena egiaztatzeko. Eta hori. Honek jarraipena izan dezake, baina 73 edo 60. hamarkada horretan, pentsa ezazue, familia edo etxe guztietan zenbat gauza arakatzeke zeuden, gaur oraindik ere arakatzeke daudenak, Eizue, mundu mailan, bustok prestaketa lanetan, 78ko maiatza, eta Hego Euskal Herrian, eta estatuan oro har, Francoren Jurassic Park delako hau, honezkero, inauguratzeko prest den, baina goazen gehiago arakatzera, induskak eta txiki bat egingo dugu, Pako Etxeberriak bestelakoak egiten ditu, guk berriz, arakaketa edo indusketa digitala, eta horretarako iturria hobeagorik baote da erorien harana hitz egiteko Libertad Digital bezalako edabide bat baino. Ikusi duzue, hori lehen zizkamizka, ikusten duzue helikopteroan, beste nolabaiteko toke bat izan dola erorien haranak, baina hau baina gauza zaharrunoagorik ez da existitzen mundu osoan, eta ez, 35.000 ezurdura baina gehiago dituelako, baizik eta eraikinak berak zenolako balio arkitektonikoa izango dute du, nortzuk parte hartu zuten hau guzti egiten, ze demontre da mokordo frankista hau? Hasta octubre del 2019. Veo que han tenido que abrir más espacio del que ocupaba la propia lápida, ¿no? Sí, aquella maniobra que el Ministerio de la Presidencia se afanaba en decir que era una maniobra muy sencilla desde el punto de vista técnico, pues parece que se complicó más de lo debido. Bai, teknikoki antza erraztasuna komentzituen auzi honek, ze politikoki ez. Eta ikusteke zer gertatuko ote den uztailaren 23an, honezkero Alderdi Popularrak argi eta garbi esan duelako, memoria demokratikoaren legea bertan bera utziko duela. Besteak beste ezaztu, abortuaren legea ere bertan bera utziko dutela, beste hainbat kontu ere bai, eta Vox saiatzen gara ez aipatzen, baina hauek nik uste dut erorien harana haunditu egingo luketela, ezta? Eta eskailera eta zera rampa elektriko batzuk jarri, McDonald's bat, gauza gehiago eta hornitu, noske baietz, frankismoa hornitu beharra dauelako. Garai hartan, Frankok berak bere hilobiarekin egin zuen bezalaxe. Estamos en la Basílica del Valle de los Caídos. ¿Qué significado tiene el Valle de los Caídos? Un verdadero ejemplo de paz en el momento que hay enterradas juntas 13.847 caídos de ambos bandos de la guerra. No de un bando, no del que ganó, no del que venció, no del que perdió, de ambos bandos de la guerra.
Bakizue Sánchezi maitasun handia diotela gaur egun une honetan neofasistek, neofrankistek, eskuindarrak, neoliberalak, Ayusok berak esan dituenak oso interesgarriak izan dira aste honetan, baina hori ekilen atalerako utziko dugu ze Ayusok askorako ematen du. Edonola ere, ikusi duzu, barruko irudiak edonork ez ditu eta noski, Libertad Digital bezalako edabide batek, bai, zergatik izango ote da hori ere beste galdera bat mahai gainean utziko duguna. Edonola ere, ikusten duzue, Moskuko metroaren halako sarrera moduko bat daukala, eta hainbat arte piktoriko, eskultura, gezidun gizonak paretan zintzilik, eta kapilak edota ezurrez jositako gurutze erraldoi bat, haitzuloan, ondo ez dizelkatuta, eta noski, bi aldeetakoak, baina ziur, frogabila gabiltza, baina ziur haitzuloa zulatu zutenak, bando batekoak zirela galtzaileak. Ez omen, bolondrez egin omen zuten egia da. Egia esan da, galtzen duzunen bolondrez egiten duzun kontu bada, batez ere, azpiratu, esklabizatu. Alaxe zen, estatu batuetan ere, kotoiak biltzen ari zirenak ere, bolondrez ari ziren noski bat. El que quiera la Iglesia Católica de este país. ¿Cuál es la historia de la cruz? La cruz es de un escultor muy nacionalista vasco que se llamaba Julio Beovide, al que tuvieron que engañar para que quisiera aceptar el encargo de hacer ese Cristo. De hecho, Franco, en una exposición de escultura de este autor en Zumaya, en Guipúzcoa, vio un Cristo muy parecido a este y se encaprichó directamente con que quería un Cristo muy parecido para la futura Basílica del Valle de los Caídos. Estamos hablando de principios del año 42, 43. Las obras del Valle de los Caídos estaban tan solo en proyecto por entonces. Y fue Ignacio Zuloaga, insigne pintor español, vasco también, el que engañó a su amigo, el escultor Julio Beovide, diciendo que había un cliente americano que le había encargado un Cristo. El cliente americano era del Ferrol. Ikusten duzu zenolako trama, ezta? Erorien arana gauza benetan iluna dela esan dieza zuek egun, bertan izan garenok ikertzeko aukera izan duguna, basoa zeharkatu eta erabat basatia den naturgune batean halako tenplu erraldoi bat aurkituko duzu bertan, eta Jurassic Park. There it is. Welcome to Jurassic Park. Zein ote da, Velociraptorra? Hori da galdera eta hurrengo batean erantzungo dizueguna. De la entrada hasta donde nos encontramos, la basílica más grande de la cristiandad, más larga de la cristiandad, como recientemente ha corroborado el libro Guinness de los Récords. Estamos debajo del extraordinario mosaico de 5,5 millones de pequeñas teselas, obra de un artista muy catalán y, como él decía, y por tanto muy español, que se llama Santiago Padrós. Su obra se estudia en las academias de bellas artes del mundo entero, excepto en las españolas. Su horrible delito, entre comillas, es que tiene su obra más representativa, la tiene en el Valle de los Caídos. Le pasó a otros muchos artistas que trabajaron aquí. Vemos una bandera de España. Vemos dos banderas de España, una bandera de Falange y una bandera de los Requeté. Todo hay que circunscribirse a la época en la que está construida. Zen nazka ematen duen iponek, ekineria initzaion esaten. Bai, serio? Bai, nazka edo ez dakit, nazka den kontzeptua, beldurra ere puntu bateraino, edo atzerapena. Ze 80 urte igaro dira, pentsa garai hartan, estatu batuetan, bustok bezalako mugimendu bat bazetorren, Parisen 78ko maiatza, mundua bazijoan aurrera, Errepublika garaian, 36 baino lehen, bazegoen giro hori munduan zehar bazegoen, eta esan genezake Iberiar penintsulan gainera, Portugalgo iraultza ere ez dugu ahaztuko, baina aurrera bazijoan gizarte bat, gizarte aurreratu bat, eta hori dena hausi egin zuten, benetan hausi, orduan, memoriaz ari garenean, ez gara bakarrik, ez dakit, ezurrek bere balio izan dezakete, batez ere familietan, etxeetan, baina memoria kolektiboak badu beste gordailu bat, eta gordailu hori da gizarte baten kodeena. Eta kode horiek erraustu egin zituzten, eta oraindik ere ez ditugu berreskuratu. Emakumeek eskubide aurreratuagoak izan genituen, 36 baino lehen, gaur egun baino, eta ez gara horretaz benetan jabetuko, memoriarik eta hauek egiten ez baditugu, ezta? Orain, zuek voluntario bezala zabiltzate, senide bezala, maite dituzuenen memoria hori berreskuratze aldera, eta erakundeak zer
zer nun daude udalak, foru gobernuak, autonomikoak, nun dago pixkat erakunde instituzioen lana? Bueno, gu hasi ginenean, gure kabuz hasi ginen, Arantza diren laguntzarekin betire. Baina gero bideratu behar zenean, gu abokatu batekin izketan, beste ez dakiz zer, hau nola egin behar da, kontsejal batekin ere bai, eta bueno, mugitu ginen, baina gure aldetik. Eta egin genituen, egin behar ziren gauzak eta entregatu. Eta gero ze gertatzen da, joan ginenean parlamentura oan dela 6 urte edo, ez dakit, Eusko Jaurlaritzako zehara, parlamentura joan ginenean, orduan han handiken ez zegoen legea jarrita honeako, Euskal Herdirako, ari ziren, bueno bai, artikulu hau, artikulu beste, Nafarroan berriz baina bazeukaten, beria. Ez dakit zabala zen edo, baina haiek lortu zuten ekartzea 80 bat kolpe batez Naparrora. Eta Aragoien ere bai bazeukaten aurreratuta orain urte horiek ez. Baina hemen ez, eta orduan, handik hemendik, eta gure kabuz ibilia. Orain, Karmela, zeuk esan duzu, gero, esaten digute, lagunduko digutela, ez dakiz zer, eta baina esaten, gu ja dena gina daukagu, zertan lagundu. Orain zuen lagundu behar dezute, hor bultzatzen, gauzak instituzioetan bultzatzen, ez lagundu guri, ja, guk egin dugu, beste batzuk beharko dute igual, edo zera, orduan lagundu, oiei nahi bazue, baina lagundu hori dena instituzionalizatzen. Instituzionalizatzen eta idatzia geratzen dena. Eta idatzia. Idatzia geratzen memoriarako, idatzita, ze bestela beti esaten dugu garaileak idazten dutela. Orain adibidez entzuten dugunan, hauteskundeak datozela oraintxe, Feijok adibidez esan du, zuk esan duzu legea orduan ez zegoen. Feijok esan du, eta bere kanpainan arro esaten du gainera. Iristen bagera, lehenen gauza, besteak beste, lege hori bertan bera uztea izango da, esatezula. Ekineko lehen esatezuena, ez da? Ez da aurrera bidean goazela. Berriro atzera, hori da. Eta orduan, klaro, horren aurrean, ze badakigu egin dezaketela, molestatu egiten die. Ez dute nahi inork jakitea egin zutena. Hori da. Eta, isildu arazi, tapatu ara nahi, eta bueno, holaxen. Eta esperantza, ni nire esperantza da, ez urte askoren buruan, baizik eta laizter, nire gure familiko historia, memoria historikoa osatzea. Lasaitasuna ematen du? Bai, zeren orduan lehen hasieran kontatu dizutena, zuten genitun gauza suelto, bestea bai, eta Osaba Miguel kartzelan egon duzanean, gaixotu zen, tuberkulosia. Eta ez dakizer, eta ez dakizer, eta orain lotura bat hartzen diozu, eta orduan esatezu. Bueno, orain ja kokatzen dugu, ez da bakarri gure aitarena, baizik eta anai arreba guztik, gaina familia hondikoa zen. Eta orduan. Da familia osoari eragiten ziona, eta zenbat familia horrela Euskal Herrian. Hori da. Eta estatuan, eta denetarik, baina zenbat eta zenbat familia. Hori da. Eta kasu honetan, gureak gerra hasi baino lehen 11 anai arrebak ziren. Eta gerra bukatutakoan 8 geratu ziren. 8 zergatik, bai. Bat hil zuten, en el bando los nacionales frentean tokatu zitzaiola Levante. Bueno, baina beste bi ez ditugu askotan aipatzen. Eta dire, kolateralak esaten dutenak, baina eske oso kolateral zuzenak ziren, eta orduan izan zen, garai horietan, kondizio horietan, garatu ziren infekzioak, epidemiak eta gauzak. Eta orduan, 3 horietatik, bat, Lukas Levanteko frentean, baina gero Pepita, tuberkulosia jota. Besteak, 15 urteko Tomas, tifusarek, fibres tifoideaz.
Eta hori dena, entre el 37 y el 39. Holaxe izan zen, erdera zatea zaitu. Hogeita mazazpi eta hogeita meretzian, badakigu hogeita masai hogeita meretzi zetatak ziren. Bueno, eta orduan, horiek ere, karo, nik egin nuenean gainak harri dut, hemen daukat txiki egin da neronek ere ez dut ikusten, baina kuadro osoa eta denak daude jarrita. Baina gero, errelatoa pixka bat osatzen aztera niokoan, zate, jolin, pues emakumeak hemen non daude. Eta orduan astezia. Baina gure familian esaten nun, pues es que hemen, osaba, ez da ize baintzan, baina, a ber, emakumea, hau gainera, seguro, bueno, PNV-koa zan, zeren kargu baten nobila izan zan, Pepita. Eta bera, juntzan Mexikora, hau hemen geratu zan, familiekin, Bilbon, ez da zer, eta gero, beida, hogeita... Karmele, alegia, esan behar dena da, beti gizonez ari gara, baina ez da garrantzitsua emakumeak askotan esan dugu, ez da gizonak gerrara juten zianean edo dena delakora juten zianean etxean geratzen zirenak, emakumeak gelditzen ziren 12, 14, 16 seme-alabekin, gosearekin, lanarekin, eta hori aurrera ateratzeko ekine, amaitzeko. Bai, bukatzeko interesa daukat hau bera jakiteko. Karmele Ugartek aipatu digun familiaren erradiografia beste etxe askotakoa izan daitekeena da, azken batean gerra datorrenean inor ere ez delako libratzen. Garai hartan, okerrez bagaran baziren usteak, inork ez du espero halako basakeria etortzerik, 2 asteko kontua zela aipatzen zuten, ezta? 2 astetan hau konponduko da, lasai. Eta 2 aste horiek bilakatu ziren, bizi oso bat baldintzatuta, eta aipatu du, ezta? Bat 18 urte bete berri ertzain Bilbon, Ezkaban eriotza zigorrarekin bukatu zuten hainbat guztiak Santoñan erori zirelako, Tolosatik pentsa, Tolosa, Gernika, Bilbo, Santoña, eta hortik aurrera, garai hartako dispersioa, espetxealdiak, behartutako lanak, eta emakumeek jasandako bortizkaria eta zaintzaren ardura guzti hori, besteak beste, gaixotasunak eta aurren eriotzak ere tartean badaudenak. Garai hartako oroimenak zu jaioa ezinen, 36an, baina hori zuzenean eredatu zenuten etxean, hori zalantzarik ez da, eta oraindik ere badirudi eredentzia honek segitzen duela belaunaldi. Hala ere, ikutu positibo bat edo. Ze nolako argazkia zen Tolosa batean, erradiografia hau Tolosakoa delako, lagin bezala hartu duguna. Zein da erradiografia? Guzti hau lertu aurretik, reketeak azaldu aurretik, Tolosan lehen tiroak erreketenak izan zirelako. Ze giro zegoen Tolosan? Ze bazeuden papelerak oso kutsakorrak, baina oso aurrerakoiak norbegiarrak. Ze giro zegoen? Horrekin bukatuko dugu. Bai, pues beida, Izeba Antoniak kondenatuta, eriotza kondena zeukanaren emaztea, Antonia, Naparra zan, eta ura lan egiten zuen fabrikan, iparraldeko norvegiarrak edo nagusiak, eta orduan ateratzen usten zieten orain dudan jarri naiz. Antonia zan, edo... Ez du garantzirik horrek. Antonia, bai. Eta usten zioten bularra emateko, umeari bularra emateko fabrikatik ateatzen. Eta zeukan ordutegia jarrita. Hori, Republika garaian. Orain eskatu hori. 2023an. Orain esate zute hartu eszedentzia, hartu ez dakizer. Bueno, gauza batzutan aurreratu da, baina urte asko nahi ez aitokatu hori esate bateako. Orduan, bueno. Eta mezetara jende guztia joaten zen edo bazegoen beste askatasun bat? Ze urteetan ari zea. Errepublika garaian, desde luego. Horretik. Bueno, danetatik zegoen, baina maistrak eta instituzio eskolarrak oso aurreratuta zeuden. Eta emakume mugimendua ere oso aurreratuta zegoen. Botoaren ematearen alde, takizer, Clara Campoamor, besteak, mugimendu kultural eta sozialki aurrerakoia edo aurreratu nahian zegoela. Orduan, ze gertatu zen? Gauza guzti horiek zaka moztu zuten. Eta hasi ziren, nik ezagutzen detena, lana tokatu zaiten erengatik, zenba maizu maistrak, apartatutak, zeatik. Udaletxeetan ere langilea zirenak, fuera apartatutak, naiz eta ez frentean egon, eta zezer, apartatutak, eta batez ere hori, kultura mailan eta sozial mailan
aurrera penso, arnasa pixka bat hartze hori, moztu zuten, baina flash, eta sartu zuten el ideario nacional katoliko, frankista, edo fascista, osea. Eta eskolata joan ginenok, guk ez genekien zerre, gure etxean ez zutelako zezer esan da. Eta azken galdera bat, bukatzeko orduan, kantatu arazite ziguten todas las canciones de zera, Montañas Nevadas, Las Flechas, el otro, bueno, dena. Bai, hori gaur egungo Zubaizti ikastetxean, ez da? Garai hartan La Arboleda izena zuena, ez da? Eskola Nazionala. La Arboleda herri mailan, zeren izen kartilatan eta saltzen zaiguna, jartezun General Mola. Azken galdera, ziur guzti hau aipatuta, besteak beste lotura zuzena duen kontu bat ere aipagarria izan daitekeela, eta da, Memoria Demokratikoaren legea atzera botako dute, hori honezkero aurreikusi dute, beti ere Alderdi Popularrak gobernura heltzen bada. Baina honezkero aurreratu duten beste kontu bat izan da, haurdunaldiak eteteko, emandako aurrera pauso horiek ere atzera botako dituztela. Badirudi, abortuaren kontu hau berriz ere oso aktual bilakatuko zegula. Zuk ere, zure gaztaroan eta 60. hamarkadaz ari gara besteak beste, halako gauzak ere ezagutu zenituen. Bueno, ezagutu, ez ginen kontzienteak. Orduan ez genekien, pentsatzen genuen mundua horrela zala. Niko ize pentsatzen nuen, mundua horrela da, horrela da, jazta. Gero unibertsitatera joan nintzenean, orduan esan nuen, pues hau beste mundu bat da, ze gertatu da hemen, zer da hau, nun bizi izan naizti. Orduan, badira beste gauza. Hori. Carmele, nik uste dut gaur honekin pixkat borobiltzeko, nahi berez benetako ilusio egiten dit, zu entzuteak izan ere uste dut hor ikusten ari diren asko eta askok behar hori izango luketela, bat hitz egitekoa eta bestea entzutekoa. Guk, agian, gaztetxoagok, oso gazteak eralako, zuei entzutekoa eta gogoratzeko urte askoz beldurrez edo dana dalagatikan komunikatu ez direnak komunikatu behar direlako. Eta zuei bazorionak eta jarraitzeko lanean esan duguna erakundeak lagundu dezatela ere, azken bultzada hori eman dezatela, eta beti esaten duguna hainbat gaiekin atzera pausua hementxe egon daiteke, segituan joan gaitezke atzera. Ondorioz bultzatu dezagun aurrera joateko, Carmele. Eta idatzita utzi kontatzen duguna ja, idatzita grabatuta eta gauzak utzi urrengo belaunaldietarako lan hau hartu behar ez izateko. Zeren oso kostosoa izan da, batzuk, gauzak astu. Batena idatzia, dokumentatua, Carmele Ugarte, plazerra. Eskerrik asko, jarraitu lanean. Aukera hau emateagatik. Eta hitz egiten plazerra da, orduak. Saiatuko gea, aldan neurri. Carmele, mila esker. Zuri. Kea, zenbat arrazoi ez da kea sutan gaudelako, agian erorien haranetik tiraka, ze politia, Franco, Mussolini, Berlusconi, Pepe, Vox, Ayuso, eta tira, akaso demokrazian edo frankismoan edo fascismoaren 5.0 berrian gaude? Gabon, miren, Maiderrekine, ze polita, ze garai politak, ezakit 36a bueltatu gehan, edo inoiz ez gera mugitu, akaso? Bueno, konpensatzeko uda badator. Hemen dugu ate joka uda, beraz. Zalantzik ez naukan zure mezoa positiboa izango zela. Udarekin batera etorri zan 36ekoa ere. Eta zalantzik ez naukan ere Maiderrek bere punto positiboa jarriko zuela. Enpeinatuta dute, baina niz naiz eroriko. Uda dator eta eutxi goian bihotzei. Gogoratu, hau izango da, 23eko uda.
promete, aurtengo gorakada. Bueno, zer esatik ezue, orain erorien arana zari gara hitz egiten, baina oraintxe hil berri dan, penak egin eman gabe, Berlusconi jaunaz, zeo zer esateko, eta ze ohore, ze kapazidade izan duen gizon horrek egin dituenak egiteko, denak jakinda zertzen, baina ze kapazidade denen hitzetan mito bat hilda, politikari fin eta zintzoat, serio? Berlusconi berdina zari gara, maide? Ba, egia da, ezoiko ibilbidea eduki duten gizon askorekin artean esan ohi dela genioak diala edo ez, personaje pekuliarrak edo dana dalakoa. Eta hala izan da barkatzen zaizkie bere alde ilun horiek lurtiarrak ez balira bezala eta beraz gukaiei egotzi ezingo genizkie bezala bain dituzten hainbeste banizarrakit prostituzio sare, ustelkeri, ezakit pederastia kasua, baina bai eduki ditu zigorrezkaerak Berlusconik adin txikikoekin ustez prostituitzen zelako eta barreta beste ez. Niri iruditu zait deigarria, bueno, ez alperrik, ez da Mediaseten burua ere, ez? Orduan, hain deigarria ez luke behar, baina mingarria igual halako personaje batil, ez genioa, baizik eta personajea, eta bere bizitza zuritzea. Ez da ustezko asko daudela bere inguruan, baizik eta epaitegietara iritsitako hainbat kasu ez, orduan. Beste ben ere ikusten dugu, 83 urtekin hildela lasai askoan, bere hobean, ez da? Frankorekin egiten genuen orain konparazioa. Azkenean hauek zarrak, etxean lasai hiltzen dira, eta zuk esan duzun bezala epaiketak izan dituenean, eta publiko egin direnean, eta jakin direnean egia dela egin zitula gauza horietako asko eta jakin ez direnak. Eta kondena batzuk ere eduki ditu, batzuetan absoluzioa eduki du, eta beste batzuetan kondenak eduki ditu, ez da bakarrik epaitegietatik pasa dela eta bere makinaria eta azkenen boterearen makinaria badak egon nola funtzionatzen duen eta bata bestea bestuko dutu, baina kasu hontan gainera zigortua izan da. Eta gainera, ze garrantzitsua zuk esan dezuna Mediasetena, alegia, komunikabide bat zuzentzeak duen garrantziaz, ezta? Eta hori oso ongi dakigu ze gertatu den herri honetan, baita estatu espainolean ere, ze garrantzia daukan mass median kontrola eta zer ondo egiten zuen, eta egiten dute. Komunikabide bat esan dezunean, ez da edozein komunikabide, ez? Guk ezagutzen dugu Mediaset, Espainian, Telecinco eta ditulako, baina nazioarteko korporazio izugarri boteretsua da, ez? Eta, zenbateraino aldatze dituzten gauzak, ematen dioten behar dan tonua eta horrela, ez? Jartzeko justu azentua eurek nabarmendu nahi duten horretan, zenbateraino manipulatze dituzten. Kasu honetan, ohean, hilden, ustelkeria, adin txikikoen tratan, ez dakizzer zikindutako persona bat, zenbateraino garbitu dezaketen, zer ez dute egingo bestelako gaietan, ez? Horretik beti izaten dut alerta, osea, medioek edo sistemak babesten dituen hoiekin kontu handia eduki behar dugula, ez beti erne egon behar dugula, eta gure betaurreko propioak jantzi behar ditugula. Akaso gogoz deltuko zen Bertin Osborne elkarrizketa bat egiteko, ez da, Berlusconiri, fascistatik fascistara beti lagun, ekine? Ez zalantzarik izan, Bertin Osbornek referentzia edo idoloren bat balu, telebista munduko, ez telebista bakarrik, ez da ezagunaztu, Milango alderaketa bat egin daiteke, aipatu duzue Mussolini, Franco, Florentino, Berlusconi, esan nahi dut, eskuineko, Gil, ere... Gil. Gil. Bai, egia da Gilena uste dut askoz txabakanoa zela, ez? Marbellako, ez? Bere irlatxoan Saudi Arabiako jeke baten itxura hartzen ez eta bestelako, ez? Ohiturak. Ez zuten unkuitu estetiko izugarri antzekoa, Gilek ere izan zuen bere piztina bikiniz jantzitako azafatekin egiten zuen telebistako programa hura. Oso txabakanoa zen, baina Berlusconik ekarri zuen baita ere estatu espainiarrara justu emakumeak bikinitan dantzan. Mamatxitxoak. Hoi da. Bai, hori aipatu nahi nuen, mamatxitxoena egia da, hori bazela produktu esportatu bat,
baina Gil nolabait produktorren parte izatera bilakatu zen. Aldiz, Berlusconi zen Milango burua, enpresain baten burua, eta are gehiago gainera alderdia sortu, eta alderdi horrekin ere Italia bera ere bereganatu, eta gainera karisma izugarri batekin, ez? Alderaketa horiek interesgarriak dira, baina interesgarria iruditzen zait bere negozio gizon, ez? Fazeta horretan nola sortu zuen telebista eredu eskuindar, sutsuki eskuindarra den hori, eta aipatzen zenutena mass media hori kontrolatu, iritzi kolektiboa zure menpe eduki, eta nahi dituzun memeak sortu, ezta? Gaur egungo Ayuso, momentu honetan ez da emakumea delako, baina Italiako burua ere denare, Meloni andereare nahiko Ayuso estiloko meme bat ere bada, ezta? Horren baitan erekitako kanpainak, mezu errazak, gezurrez josiak, eta nolabaiteko boto aglutinazio bat izugarrizko arriskua dakartzan neurri batzu gainera iragarriz. Itxuraz ez diruditenak, baina ondoren bozkatu zaituzten horiek kaltetzeko eta azpian hartzeko. Eta gainera oso arriskutsua dena. Haiek eramaten dute muturreko diskurso bat, baina lortzen dute ez bakarrik jendeak normaltzat hartzea, baizik arerio politikoak ere nolapait bere diskursoaren baitan sartzea. Orduan, garai batean muturrekoak ematen zuten jarrera batzuek, beste batzuek ere, etorkinen aurrean hartutako jarrera, ez? Hasieran ematen zuen, nola jarriko dituzute muga horiek, ez? Esi horiek horrela, eta gero, ez? Ezkerra gobernura iritsi eta esi horiek mantendu egiten dira, ez? Orduan, bide bat markatzen dute oso era arriskutsuan jendeak diskurso hori entzunaren arabera. Barkatu segundutxo bat, orain ikusteko aukera ez dakit daukagun, Gilen irudia agertu baita hor festinan. Grabatzen dute, osea. Bai. Senyoroak. Esan zatik, Gilen kasuan estetikoki ezan erakargarria, baina berdin zait, Putinen estiloa da. Osea, adrenalina, testosterona... Adrenalina, testosterona. Atzera bide brutal batean eta gainera agian akaso ja itxurak eritan sartu gabe edo jakin gabe ja disimuloan, ja argi eta garbi esaten dira gauza hauek tranquilamente eta horrelako aldaerak eta horrelako eskuin muturreko izaerak, gero eta gehiago ikusten ditugu eta normalizatugoak daude akaso. Politikan, ari gara Berlusconi hitz egiten izan duen indarraz Italian, baina hemen bertan, ez da? Esaten ari ginena Ayuson paperean edo beste hainbaten paperean. Nik uste populismoa zitza egite egunen asko etortzea egu igual Latinoamerikako askotan kutsu soziala daukaten mugimendu politikoak, askotan egotzi zaio ezkerrari populista izatea, eta hori edo irain hori esportatu da ere Espainiara azkeneko urteetan M15 ondoren sortutako Podemosekin adibidez, ezta. Eta niretzako, igual populismoaren adibideak ez daudean, baizik eta Europatik joan dira ara edo Europatik kopiatu da, eta niretzako Berlusconi da populismoaren adierazle nagusietako bat. Eta bere emaitzak eman zituen, eta Ayusok egin dezakena orain ere, antzeko zerbait da, baina Ayuso ez da ere ez da bapatean zuhaitz batetik erori, Esperanza Agirre hori izango zen, eta seguraski Rita Barberak ere antzeko funtzionatuko zuen Valentzian, ez da, eskaintzen kainak denontzako, ekartzen festa handienak irira, eta bitartean privatizatzen eta eskubideak urratzen Rita erroi. Hoi nabarmen, horrekin lotuta orain hauteskundeak datozela, uztailak 23 hortxe daukagula, iragan saioetan ere hitz egin genuen, ez da, oporren afera eta jendea. Hortaz aparte ikusten ari gara, egunez egun, etengabe, pakto berriak, hitzarmen berriak, hauek ez dira etorriko, guk etikoki ezin dugu, entzun dugun azkenetariko izan da, ez da, guk etikoki ezin dugu baimendu, kasu bildu iristea, eta horretarako gure botoa zuen esku uzten ditugu. Hori ari gara ikusten hemen, ez da, Euskal Herrian gertatzen ari dena hainbat lurraldetan etika.
etika hitz egitea olako gauza baten, ez dakit, etika. Zoru etikoa, ez? Sartu diguten beste konzeptu tramposoa, ez? Batzuentzat oso goian dagolako zorua, eta beste batzuentzat oso behan, eta oraindik jaisteko aukera malguarekin, ez? Nonbait zorua ere ez da gizatiar guztientzat berdina. Maider, nola ikusten duzu, aurrera begira orain ja, mugimenduak ikusten ditugu, uztailak 23, hilabete, gutxi gora bera, hilabete falta da. Nola, ze mugimendu ikusten ari gara? Nik uste eta hasiko gala ikusten nola argitzen dian kontuak, aste honetan izango diran edo osatu diran udalekin, ez? Eta hoze udal gobernu osatu dian. Ez horrek esan nahi dulako, ezakin nor aliatu baldin bada honekin aurrerantzean ere uztailaren 23tik aurrera ere, ezakitea Jotak eta PSek oso akordio beraintzat erosoa daukate, eta nik genuke esango Madrilen bereziki ondo moldatzen direnik, edo EAJ ikusi da esaten, beraie diala 40 urtetan Euskadirentzat onena lan egin dutenak, eta berdintzaiela PSerekin edo PPrekin baldin baden, nahiz eta beraien lehentasunezko ekipoa PSOE izan, baldin eta oneako aukera onak eta baldintza onak sortzen baldin badira, ez? Baina gehiago bai usteet justifikatu beharko dula alderdi bakoitzak nola jandun gertatu dana, ez? Gasteizen PSOeko hautagaia baldin bada alkate EAJak nola azalduko dien bera bozkatzen dutenei PPren babesarekin egin behar izan dutela. Edo ezagitea Bilduk proposatu ditun lauko akordio horiek ere azaldu beharko ditu kanpainan, nola denak Bildu baztertzen ari direnean, berak nola eskaintzen dion gobernua osatzea PSOEri ere, ez? Nik usteet, ekainaren 17tik aurrera berriro, da ez baldin bagain den, are gehiago egongo gerala kanpainan eta horri ikusiko dela bakoitza nun kokatzen da. Ez da erresa alderdientzako ere orain daukaten afera. Ze orain egiten dituzten hitzarmenak, gero 23ra begira, ze erantzun jasoko duten, zuk esaten duzun bezala hori da, Maiderrek esan duen bezala, orain zuk esaten duzun bezala, miren, nola zuritu, ez da? Nola saldu histori bat orain, eta nola saldu histori bat hilabete barru. Dagoeneko entzundet pare bat tokitan, berez ekainaren 17an sortzen direla udalbatza berriak, baina ez bada gehiengo osorik ateratzen edo luzatu daitekela muturreraino eraman ezkero baita uztailaren 23aren ondoren sortzea udalbatzak. Niri dituko litzaiak hain tramposoa, datorren larun batean argitu, larun bat honetan argituko dira nola sortzen diren udalbatzak. Norbaitek planteatuko luke ez eraketza hori egitea aidean gelditu dadin, nik uste dut ez duela zentzua hondirik, ez? Hor argi dagoena da, edo nora ere, bloke benetan neofascismoari aurre egiteko blokeak osatzea baldin bada, edo behintzat horren palanka egitea, bakoitzak hori nola proposatzen duen. Eta Hego Euskal Herriari dagokionean, badugu batetik Eusko Alderdi Jeltzaleak nolabait iradokitzen duen hori, eskuin muturrari ezin zaiola atea zabaldu, baina hori ulertu daiteke erabatera edo bestera, ezta? Euskal Herria Bilduk ulertu dezaken bezala orain arte bere jokabidea aztertuz, izango da ezkerreko bloke horri nolabaiteko babesa eman, puntualki edota programatikoki, ez dakit. Baina Eusko Alderdi Jeltzaleak aldiz, ezkerreko bloke baten ez luke parte hartuko, argi irakusten ari da, ezkerrekoekin batzeko prest dagoelako soilik hemen Hego Euskal Herrian eta Euskal Herria Bildu instituzioetatik kanpo uzteko. Eta nik uste ez dela nola esan zuen gratis eta amorez. Nola esan zuen? Bako zerbait. Ez dut uste hain gratis eta amorez izango dela, Gasteizeko udalbatza osatzeko ekitaldia goizeko 9 dalako, eta La Guardia eta La Bastidakoak behan dugu kasualitatez ezkontza asko mentzedu delako Gasteizen. Ez ote da gero La Guardia eta esan nahi gratis eta amorez ez dut uste aterako zaionik
EAJ-ari PP-rekin edo PP-ren babesa jaso izana. Edo nola ere, egia da, xake partidan jokaldi ezberdinak badaudela, eta matematika politiko asko dagoela. Zaila da guztia jarraitzen behar bezala, eta hori pairatuko dutenak hiritarrak dira. Bozka eman behar duten horiek ez dutelako ez denborarik, ez aukerarik, ez baliabiderik, denbora bera ere baliabidea da, baina baliabiderik guzti honi behar bezalako jarraipen emateko. Beraz, gardentasun askorik ez da izango beste behin ere, hauteskunde egunean bozkatuko den horrek zer nolako garapena izango duen, batez ere erdigunean kokatzen diren alderdi horiek, eta boterean egotera ohitura duten ez, boterean segitzeko edo zer egingo duten horien aurrean ez. Beraz, interesgarria dago. Interesgarria dago eta orain dela aste batzuk esan genuen, izugarrizko efektu kolpea izan zela, 23an jartzea hauteskundeak. Ikusten duzue ja hor mugitzen ari dela eskuinea, Alderdi Popularra ikusten dugu behin eta berriz, aitortzen eta esaten zenbat gauza aldatuko dituzten, iristen badira, alegia kenduko dituztela eskubide guztiak. Zenbat gauza kenduko dituzten. Behin eta berriz ez dute esaten zer egingo duten alde, baizik eta zer egingo duten aurka, ez da? Pixka bat hortik handi joa kanpaina. Zuek uste duzue hor benetan nabaritu egitekeela iraulketa bat maiatzeko hauteskundeekin alderatuz soen igoera nabarmena izango dela? Nik ez dakit igoera nabarmena izango da, baina frenada handia izango da eta erorketa ez hainbestekoa. Eta nik uste horregatik Pedro Sánchez eta bere ekipoak seguramente erabaki zutela moztea ez, erorketa hori moztea eta dikotomia hau planteatzeak, eta azkenean ere Sumarren mugimendua nolabait osatu, nolabait, kadaber batzuk hor bidean utzita baino, hilotz batzuk bidean utzita baino, hori osatzeak badirudi ematen diola aukera Pedro Sánchezi berriz ere adar askotako gobernua osatzeko. Sumarreko gorpuzkin horietakoa Irene Montero da, Bai. izugarrizkoa egin diote. Hori inteligentea izan da beraien aldetik edo ja beraien tumba ehortzi dute? Ni pentsatzen dut beraiek ere edukiko dituztela analistak, edukiko dituztela ezagite politologoak edo dana delakoak, kalkulo horiek ez. Ni pentsatzen dut, ni espainiarra banintz eta feminista banintz, euskalduna eta feminista izan da, kriston pena eman dit Irene Montero la fulminatu izana, eta iruditzen zait gaina Irene Montero oso politikari ona. Ez bakarri politika ona jarri ditula martxan, baizik eta politikari bezala ona izan dela, eta gaina emakume politikariei askotan eskatzen zaie beste era bateko, eta aldarrikatzen dute, Yolanda Díazek berak aldarrikatzen du politika egiteko beste era bat, baina era hori askotan askoz femeninoagoa, askoz lasaiagoa da, eta Irene Monterok borrokatzen du eta zuzen esaten ditu gauzak, eta ez beste era bateko performantza daka politikaren barruan. Niri politikari bezala oso balidoa iruditzen zait, pentsatzen dut, hau ekingo zuten kalkula izango zela, emakume hau ja erreta dagoela eskuineko aparato guztiak, bai edabideek, bai alderdiek, egotzi diotelako gauzak ez egitea behar den bezala, eta orduan, harrapatu nahi duten bozkatzaile guzti horien artean, Irene Montero izan daitekela freno bat. Badakite, segurazki, Irene Montero kentzeak jakinda, fasismoaren arriskua hor dagoela, haserretu ahal izan den jende asko ez diola utziko Sumar bozkatzeari. Ez, jende asko nik ikusi sare sozialetan, Espainiako feminista asko esaten, haserre ze gaizki iruditzen zaiten hau guztia tatata, baina erantzukizun badakat Sumar bozkatzeko. Ez, nik uste hori dela egin duten kalkulua. Hala ere, begirada politiko sakonago batekin niri iruditzen zait dela kargu gabetzea politikari benetan balido bat. Baita, nik gehituko nuke ez bakarrik Irene Monterorekin, ez? 15M mugimenduaren oinarri guzti ura ezabatzeko saiakera dagoela. Bigarren daramana da, OTAN-en enbajadore izandako persona bat, inondik inora ez duena, ez? Nik uste dut Marokoren aldekoa eta... Bai, nik uste duena ez duela inondik inora ordezkatzen PSOE-ren ezkerrera dagoen Espainiako ezkerra hori, eta, men egin diotela, lehen aipatzen genuen, mas media edabideen diskurso horri, ez? Osa, ez hau inkomodoa egiten zaigu, zeratik,
azken aldian prensan atera da oso propaganda txarra emango digu eta kenduko dugu, baina bestelako irizpiderik gabe. Orduan, uste dut tamalez ezkerretik aldendu egin dela eta Galiziatik datoz ahotsak esanaz Yolanda Díezek parte hartu duen mugimendu politiko guztiak erre egin dituela eta badirudiela indartsu datorrela, baina gero lortzen duena dela justu lehendik zegoena ere erretzea. Beraz, ez da dile horrela gertatu, iruditzen zaidelako edozein estatutan PSOEk ordezkatzen duen ezkerretik ezkerrera jendetza bat dagoela eta jende horrek behar duela ordezkaritza bat parlamentuetan. Eta hor, interesgarria izango da, RC eta EH Bildu elkartuta badoazela senatura, eta hori bai edonork bozkatu ahal izango du, eta ea badagoen kongresuan sumar eta zigortzeko moduan senatuan koalizioa bozkatuko duenik. Bada mugimendua, sare sozialetan bada mugimendua esanez bozkatuko ditu hauek, Bere garaian Herri Batasuna zena aurkeztu zen eta bozka pila bat jaso zituen estatu mailan eta horrela, jende batetik pentsatzen duelako, ezkerrak batez ere pentsatzen duelako senatua bera fosildutako parlamentu bat dela, desagertu egin beharko lukela, ez dijoala inora senatua eta orduan nolapait legegilea izango dan parlamenturako bozkatzen dut ni ondoen ordezkatzen duena, baina senaturako zigor bozka bat ere erabili dezaket, ez? Pentsatzen duelako ez dijoala inora hori. Eta gertatu daiteke. Sánchez, Feijóo eta konpainia, kontuz, ojo, kuidau. Horruzten dugu, ekine, kontatu guzu zin da aste honetako onena, beti dago karkizuta. Txoin, kareta sartu bate. Ekil doktorea. Badakizue zer behar duen Euskadik? Erantzuna zail aste honetan, hainbeste gauza, baina oinarrizkoak, kolektiboak batzen gaituzten horiek izango ote dira akaso... Gora San Fermin! Eta kitxo! Ederki aste honetan joan zaigu Berlusconi. Voleva una squadra che durasse nel tempo e che riuscisse sempre a dare il suo cuore sul campo. Voleva uno stadio che sostenesse la squadra con classe, con signorilità, con stile. Ha avuto tutto questo Silvio Berlusconi. Ezaztu, Milan, Telebortz, mamatxitxoak, hainbeste osasun mental kaltetu dizkiguten produktu telebisibo, mass media. Tira, mundua garatzen ari da eta Berlusconik analogikoan sortu zuena, honez gero, digitala da, bai, horixe. Eta zer esanik ez? Neofrankismo digitala, hortxe dugula? Libertad digital. Erantzunak berehalakoak izan dira, badira gaur egungo Berlusconiren antzerakoak izan daitezkeen produktuak, Meloni edota Ayuso, bera? Y con respecto a lo mismo, con las exhumaciones a estas alturas, bueno, pues veo que es un poco más de lo mismo la utilización por parte del gobierno, no solo de las instituciones, sino de la historia de España. Y no puedo más que condenarlo y desde luego no pronunciarme mucho más porque seguro, estoy convencida que estarían deseando que lo hiciéramos para entrar en su campaña. Y hacer campaña con esto a mí me parece tremendo. Edo nola ere zenbat gauza konpontzeke, mundu hau justua ote da, filosofian, behin baten batek esan zean kalte egin zila dela lizentziatzeak, baina baditu bere onurak. Errealitatean nola irakur dezakegu, mundua justua da, ala ez da justua. Eta justua ez den horretan noraino helgaitezke. Ezue, erorien haranetik antifasisten gorpuzkinak edota frankistek baitutakoak nondik aterako dituzte? Ate nagusitik, ala atzekotik.
duzu esatea, arrazoi duzuela. Akaso uda datorrela eta pozi jarri behar garela eta festivalez blai datorkigula Euskal Herria, nola ez? Urtero bezala. Jon Urzelaik honako txeak. Urzelaik Su Festak saiakera kaleratu berri du Susa argitaletxearekin. Musika jaialdien inguruko gogoeta egiten du bertan. Askotan musika festivalei buruz hitz egitean, oso modua kritikoan edo, goraipatzen dira, eta zenba kontzertu, eta zenba jende, eta zenba diru, eta... Baina falta zela halako irakurketa bat, gaur egungo gizartean ze egiteko daukaten, testu inguru zabalago batean nola txertatzen diran, eta... Egin batean behintzat, musika festivalak duten garrantzia baldin badute, eta duten tamaina eta dituzten erraztasunak baldin badituzte, hori dela, funtzioa betetzen dutelako, egin batean dela hiria kokatzea munduan, begiradak erakartzea, turistak erakartzea, eta beraien egiteko behinena hori dela, ez? Gentrifikazioa, folklorizazioa zein turistifikazioa aipatuko dira liburuan, baina masiboak ez diren jaialdiak ere agertuko dira. Jon Urzelai Berriako kazetaria Su Festak liburua egin dut, hain zuzen ere horren inguruan, ez da festivalak nondik nora Euskal Herrian ze toki eta ze helburu ere izan duten, akaso desberdina beste festivalekin alderatuz, baina udara datorrela eta festivalak ere izpide miren. Bai, eta nik festival berri hauek oso urruti gelditu zaizkit. Bustok ez, hombre. Ez, nila zaldiarekin geldituko nitzake eta Donostiako 15 aldiarekin. Beraz, festival horra aipatzen dituzten festival horietatik oso urruti udaba da musikaz gozatzeko garaia. Musikaz gozatzeko garaia. Zer, zuk ere gozatzen duzu edo hemengo festivalak bat due? Ni denetan nik patu ditut €80, garbitu ditut komunak EHZ-etan, osea, horrez, ni bere... Patu dituzu €80 komuna garbitzeko, Maider? Ez. Bere ikerketako, mai gainen jartzen dituen festivalen laginak testeatu ditut. Eta irakurtzen nun berari joni indako beste elkarrizketa bat, eta oso gauza interesgarriak esaten dituz, adibidez Euskal Herri EAen dauden festival asko eta asko enpresa baten menpeko festivala dira, ez? Eta azkenen replika bat dira bata bestearenak, eta ez hainbeste musikaz gozatzeko toki bat, baizik eta esperientzia hori bizitzearena, ez? Eta nola, nik uste badula zer ikusia bai gentrifikazioarekin, bai turistifikazioarekin, baina baita ere, azken aldian boladan jartzen ari da nik uste fenomeno batekin dela, sinistarazten digutela herritar xumei, glamurra edo berezi edo bip hori eskura daukagula, ez? Horregatik orain erosi ditzakezu sarrerak normalak edo erosi ditzakezu sarrerak, ni zer dakit, glampinarekin eta... Beraiekin pote bat hartzeko aukera. Hori da. Edo zinera joan zaitezke beti bezala edo joan zaitezke ohean, ez? Eta hori garestiago da, baina eskura daukagu ordune glamurizazioa edo bip izaeraren zea hori ere festivalen bidez ustete areagotzen ari dela. Eta gero egia da, ez zerren gainetik etekin ekonomikoak badaudela, ez? Bilbon esate baterako BBK Life-a hirira ere jaitsi zutenean hirian deituriko festivalaren jarraipen batekin, baina ez hori bakarrik orain ere herrian sortu duten idaki dela Mundakan eta Lekeition izango dena, herriko idiosinkrazia propioa edo dinamika propioa kontuan hartu gabe. Horri kontra jarrita, hor dakagu EHZ, hor daude beste behar ekonomiko batzuei aurre egiteko sortutako hainbat festival, eta tartean ikusteko dago nik ustet bi logika horien erdian dabiltzan beste festival batzuk, ez? Adibidez, ikusteko dago nik ustete oinarrian badakigula zein dian ditun nahiak edo, baina, egia da, beste balore batzuen baitan jokatzen duela, eta orain boga aurkeztu dute Donostian, berdina. Uste dut helburuak oinarrian badiala toki bat itea eta badutela merkatu logikarekin zer ikusia, baina ematen dunez beste balore batzuetan oinarrituta. Zuk oraintxe esan duzun bezala Urzelaik hori desberdintzen du, ezta? Esaten du, Euskal Herrian ere musika tradizioa handia dago, eta zuk oraintxe esan duzun bezala, badira
jaialdi batzuk, badira festival batzuk, eta badira beste festival batzuk ere. Zorionez hemen tradizio handia dago musikaren inguruan, herri ekimen asko daude, bazter guztietan. Eta uste nuen ere zintzoa izan behar nuen musika jaialdien alako radiografia egiterakoan, hoiei kabida eman behar niela eta beraien garrantzia. Eta, horixe Urtzelaik esaten zuena, baina ekine, esan duguna ez da? Badala festivalen atzean ere Euskal Herrian eta gauza asko egon direla ere. Eta orduan, aipatzen genuenez, demokratizazio horretan, betze beharko litzateke. Ederki, ezin dute egon enpresa nagusi batzuk, Lastur bezalako enpresak. Lehengoan Lider Nando hemen izan zenean musika industria mierda bat zela esan zuen hitz horiekin, ezta? Orduan, ez da bakarrik kultura konsumitzen dutena, baizik eta sortzaileak eurak ere. Orduan, panorama kultural horrek behar ditu tresna, baliabide, enpresak, baina bide horretan ere gardentasuna ere eskatu beharko litzateke, diru publikoan non sartzen den, zergatik eta noiz. Alegia, Hondarribia Blues Festival egiten da Hondarribian eta Aretxabaletan zergatik ez daukate. Edo eta zergatik Bilbo handian hainbeste antolatu ondo dagoela, populazioaren maila aintzat hartuta, baina beti ere kontuak garden egin da eta enpresa berriek, euskal enpresak direnak edo eta bestelako kultura sustatzen duten horiek ere aukera izatea, ez? Orduan Maiderrek aipatzen zuen izan daiteke zien ederra izango den fest, izan daiteke boga, izan daitezke, dantz, ez dakit. Hor badago asko. Badirela aukera dexente. Eta orain, noski, nola, ez? Jenny daukagu hemen gurekin platoan, izan ere, Jenny gure kaleko kazetari intrepidua da. Eta berak festivalen inguruan ere badakartza gauzak. Jenny, zalantzik ez, lan bikaina dakartzula oraingoan ere. Zer dakartzu? Da netaz jakin bidoni. Ikusten zuen moduen ahotsa nahiko... Festivaletan ibili zara. Festivaletan ibili da. Eta horregaitzik, nik nahi neban ja zeuek beba izartzie horko giroan horregaitziko lan ekartot. Eta zer ekartotzuet noengoan, ni zenaz konsekotzu batzuk esate, moteko, baina zer erun edo zer ez festival baten, ezta? Baina esan dut, kaleko ahotsa bana zen, kaleko jentieri galdetu hilkoak ez da. Adibidez, zer erun bierdan, zer erun bidan bai ala bai. Zuen ustez, zer da gauza bat, bakarra, bakoitzak. Zer da erungo zen duena festival batera bai ala bai. Han ez dagoena, guk eraman behar duguna. Bai, hori da. Oinetako erosoak. Oso ondo, miren? Nik aurikular batzuek bafle baten onduan tokatzen bazeik edo ez erotzeko. Eta egun festival eta espaldi brillantina. Egi? Lagunak. Ditxo, esango zuet gauza batzuk kaleko jentik esan duzula. Así que entzungo guia. Bale, 3 gauza. Lehenengoa, riñonera. Bertan sartzeko klinesak, mobilak, giltzak, eta lasai dantzatzeko. 2. Kanpotikan janaria, bokadilloa eta zerbait, ez dakit, fruta bat edo, en plan txango. Zeren hor da super garestia eta aparte inbar dira kreston kolak. Edaria, nahi badezu edaria edan fresko, noski kola imarrezura. Baina, eta 3. Zer emango nun? Aire libre maldin bada, krema. Me quemo muy rápido. Hauze da, lehenengo pertsonien konsejutxuak. Zakite. Zeiru ditatu klinesak importanti dira, inok ez dugu zuzan, Ja, pixe egiteko garaian bai. Bukatu egiten dira, eta orduan momentu batzetik aurrera da klinesen aurreko eta ondorengo. Orduan dena zoazen, ez dizute guzten ezura, ez galleta xistrin bat sartzen. Gauza bat esango zut, gerorako, gero flipingo zuen, urrengo kuantzumago. Nik dudabarik, baina dudabarik, sin duda, erongo nahen gauza bat festival batera beti, izango da gorra bat. Gorra batek, funtzio askoko festival baten da lar polivalentia. Osa, izetez alzu erabili gorra bat erabiltzen bada muden, baina gero da bai, festival batzutan, dutxeti da hola, se komplika batzutan, da, jartzezu gorri da renovau. Así que gorri izango zan, sin duda. Gorrien hiri guzteate, hori guzteate.
Estekot bizerarik orduen Pamela hauek erbidezu. Baina, bueno. Gaina Pamelaren azpian gorde dezakezu Maiderren izartzen utzi zizkuten. Bokadilloa, hola mira. Beitu. Eta esaten batzen duzen, ez que ideia larri dekotaz buruen da, bueno. Me pesa la cabeza. Ba hori, venga, urrengokoa, pila guztetate. Haupa gaztiok, abitxu. Nik ustot gauzat ezin dena inoz falte, baina inoz, Euskal Herriko festival bat endala txubaskero bat. Txikizean dizen aizuna, baina nik komendatzen dutena da, bentset txikitzu bat erotie poltsilloan, gero jartzeko ze dozein momentan bak izu hemen, euri salda balain. Así que hori da nire aholku festivaletarako. Venga, musua da nontzako. Bueno, eta txubaskerorik izbaiko zuen olako poltsatxu bet be bai. Ez dakiz eran jartzen da, nik ustot apurtute dauela. Baina bada espadabe. Hau be, ondo etorten da. Nik ustot honek gainera donun erosian duzu zen gauza batzu diela. Geri hori bai mikroantzako ez da festivala egina. Ui, barkatu. Eta honek, apurkenak kendukot eta urrengoko entzumo. Asi? Bai, eguzitako krema, hau zertako da gero. He visto eso. Mira, no me he fijado. Eguziko betaurrekoak. Mira, no me he fijado. Eta kuleroak sobran. Kuleroak ez dut azatako, baina, bueno, bakizu zer dan kulero bat, ez da. Más o menos, urrengokoa. Iepa, festival batera juteko bidarranara, etxetek urten baino lotzie poltsikun sartun deitzi, zapatia erosuk, dantza atope eitzeko, da barra eitzeko gogo handize, disfruteko nio, bizitzie, bizien bidata. Biena da, barrien humila baina da bai ez. Eta zapatilla, bueno. Nitzako konbersak oso erosa die. Markatu publizidarien barik. Urrengoa. Vale, nik uste dut, fijo, purpurina eraman behar dela. Osea, purpurina super garrantzitsua, lagunak. Gero outfit super molon, super txulo bat, super festivalero. Riñonera nola ez, guztia gortetzeko. Eta, bueno, alkohola eskuratuta. Azkenian, Instagramatik eta hainbat kontu agertzen dira askotan. Eta oso garestia denez alkohola bertan, zertzu baitera manditeke, baina jatziteke. Alkoholana urten dau. Janariz ez deizen, baina alkohola garestizia dela. Eta eskuteta eruteko. Zubak izuren nun aldan erun eskuteta, festival batera. Miren eri, urrun gelditzako lasan deu, ez dutzut galdetuko. Ni bakit. Aberia. Tanpasetan. Maider, tia! Oso gutxik aditzen da, Osuek zea eskuteko lanetan oso gutxi bilitakoak zerate. Whisky eskoziarra baldin bada. Edo aktimeletan. Zeran zabaltzen zuz? Nik teknika hori ezagutzen. Nik proposamen bat egite dizuet. Mendian korritzeko bidoi txikiak eramate dituzte motxilatxo batean. Baina hori ikusten da, miren. Kamiseta mangaluzearen barrendik sartu, ikusten ez delarik tubitoa eta bozkarekin bete. Apai, nola egiten dute Jeni? Nik adibide batzuk ekartzuetaz, hasiko gara, simple txuenetatik. Simple, baina ona, ez da, bale? Turn up the music, turn down the lights. I got a feeling I'm gonna be alright, okay. Alright, it's about damn time. Turn up the music, let's celebrate. I got a feeling I'm gonna be okay, okay. Alright, it's about damn time. Errez. Eta noristako korridu guk esango hemen barruen, baina nik uste jartzen bazun fularra ikutu ederakoan petzeko ulema pilau. Ulie, ez? Tegit ondo. Eta hurrengoa ja Maiderrek spoilerra indeu, baina bueno, jarri zu. I just wanna fuck you like a slut. I just wanna fuck you like a slut, bitch. I just wanna fuck you like a slut. I just wanna fuck you, bitch. I just wanna fuck you. Eta kolori bebai batera dator, ez da, Maiderra, hau ikusitzuk izu. Hoi ez, gauza entzunda dakatela, nik kale asko da. Nik, eske Maiderrek zenba gauza ingo bazen, guk entera barik,
ez dakit nik hemen aldien esan, baina, bueno, alan dabe, jakin dizuela, ondo zarratzeko tanpasa, plantxigaz pase bizule, beroagaz. Eta holanik zarrotitzen da holanik ez dutzu iditzen. Ai, badio! Trukillo. Baita, truko interesgarria da, tanpaksa jarri gabe kutsatxoan eramatea. Edo norbait tanpaksean, eta orduan zenbat kabitzen zaizkit, bai, baduka... Ez que alkohol furte bat sartuz gero, Gainera, segurata asko horregoten diran, festivaletan egoten diran batzutan, segurata asko gizonezko hombreak dira, senyoroa dira, eta hoi, tanpaks bat ikusten badute zorrotxo egin gobe, eta poteko dute hola alergia balie bezala ondorioz, hori aprobetxatzeko. Horretarako erabiliko bien. Kriptonita. Kriptonita, regla, kriptonita, jazta. Erabili dezakegu hori, bai? Ze mitiko, ze. Beste batzuk bedauz, hirugarren pertsona bat bebai sartzen dabela, enbroi hortan. Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know? How would they know? How would they know? I can't. I can't. Oh my God. Hirugarren pertsona txumpet, esan benean. Baina, bueno. Bidaso aldean kontrabandoan ibiltzen ziren emakumeen oso ohiko praktika zen hori. Inoiz ez dut ikusi, lehengo biderra da. Bueno, ikutu komiko bat emate aldera, estadioetan, futbol estadioetan alkohola dedukatu zutenean, goratzen nahi zaitonarekin joan nintzela partido batera, eta bere ardo botilatxoa kolokatu barri izan niola. Bueno, tira, hau pixka bat tenebrosoa izan da, ze egia da, adin horretako aur txiki batekin joateko festivalak gaur egun badaudela, ez? Adin guztietakoa, baina bestela dene bada. Ume ganbelua zeinan alegia. Imaginatu, ezean ordez, tampoien ordez, umeen parmenak betetzen dituzu alkolaz. Hor ja, salduta den egin dezakezu. Bueno, ez que ez dozu ikusi. Tena leibitan, inkontinentzia, hor bai ez dutela ikusten, ja. Ez que, oño brillantinakin, pentsatzen bazuen, oño gauza heavy bat dau, heavy hau bat dau. Osea, hau da, next level. I just wanna let it go for tonight. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for tonight. That would be the best therapy for me. Hey, hey. Ondo, ez que bene gondie komentetan beste non be ditzen dana. Baina, bueno, hori igual beste baterako. Ondo ikuste zue? Zer uste zue? Zein ikuste datzue gehizen? Zein ingo zen duen zeuek? Ni tanpaksakin nijoa lehenago esan detelako. Ja. Vale. Ez dakit, nik akaso turbantea da. Turbante benga, bi gelditzen dire, ni beste bat esangot, bai? Ni esan txurian geratu nahi. Ekin hori lepega hori, baby. Babya bat. Babya, eta zu. Haupa, nik utziko ez dut gelditzen da gernu poltsiena. Ni gernu poltsia gaina sinisgarriagoa da. Eta ni, behitxo, mobile eskudetan da moduen. Titien artean, batzu toki gehiago dugu. Claro. Ni hola gelditzen az, horregaz gelditzen az. Baina, bueno, anekdotatxu betu eba ekarrin bierri zen gautzu. Eta pertsona bateri anekdotaren bat eukibaban galdetu eta behitxu zerein bien. Bueno, hau izen zen, ondala hilabete, gitxi gara bera izen zen, oroskorrok jaialdi zen. Bikoti eta bitxo joinen bai igez, bai aurton, eta igez, barran zinda dirurik erabili, horren ordez erabili behar dire totem edolako txarteltxu batzuk. Paseuen ginen totemekin eta asko sobrau ziren. Eta aurton, liada berberein dugu, hau da, igezko sobrak eran ginuzen ze igualak ziren, eta aurtongoakaz, igual sobre ziren, 60, 50, 60 olako txampoitxu. Eta, ja joateko ordu heldu zanien, ez genuen jakin gazte, ez dakigu urren urtien festibali egongo garen, ez dakigu urren urtien festivala egongo dan, eta orduan erabaki genuen, uretan gazteti ez, hidratazioa oso importantia. Orduan eskatu genuen ur naturala, eta egon zan palebete. Orduan esan genuen, direktamente mesedez aldo, goiran furgoan parkinera palebete ur. Eta esaten, pale zer?
hori paleo hori 60 botilakoa, ba hori, bi pertsonan artien, pase ginen barri eta irterin bitartien egon zan jente masa ingente horren bitartetik, pale bete uregaz. Ba, gitxi gura bera, 50-60 ur botilin ganien deko guzela. Eta, ba, bueno, nahiko kuriosoa izen zen, horoskotarrak guztu gogoratzen direla gutaz. Eta, bueno, holako gauzatxu pasaiakuz. Agur! Horoskotarrak eta kolpezko meme gogoratuko gara zuetaz, eh? 60 botilla, osea, pale bete ur, no nahiz entzu duzu hori? Beitu, Pale bete ur. nahi hitzik gabe uste ez da oso erresa. Serio festival batean zoazela eta pale bete urrera ematen dezula? Ez que zingo ban, horre tote Zeu zi beste toton edo hori? Kontxo! Ez da? Nipetzetan egon, eta zerbeza izan zituzten Ateratzerakoan zen ja festivaletik alde amaitzerako hori da, amaitzerakoan. Pastin bierrien. Bueno, pues hori, ez zaude zure egoerarik onenean eta ez dira erabakirik onenak hartzen. Hoi beti denik beste norbait ematen Bueno, da importantea. akaso inbertsio bat egiten ari ziren, bain uraren krisiarekin eta garaje batean gorde, eta hori revalorizatzen zaizu. Esan edo, hori hipoteka bezala. Hemendik 10 urtea, ojo, oengo tote moiek balio dute beste balio bat. Nik uste dut aurrera begira, ez dakit, jende argi asko jendea. Bai, bueno, Urrungo festival hortan, 7.000 pale gehiago eramango dituzte, baldin eta, jendea horrela balin badijoa. Bueno, eta zer gehiago dakartzu? Itzan, eske Maider gauza nahi ban esan eta... Zer, Maider? Ez, ni abstemia naizela, orduan nik ura konsumitze detela, baitare arreglatzen naiz ez erosteko 5 botila ur batez ere asko balio duten festivaletan. Baina askotan ez dizute guzten kantinplorakin sartzen uzen eta eukidet negarren bat seguratarekin. No me quites mi cantimplora. Que está vacía, yo la vacío, ez? Bueno, hola, eta baina pasada bat iruditzen. Abstemia izan da ere, no me quites mi cantimplora. Horrutziko dugu. Festival batean esango zenuken esaldietako bat. No me quites mi cantimplora. Cantimplora fest. Vacía, hutsa. Azken anekdotie, eta hau da, azken erako itzifierro neba bat. Nire lagun baterik aldetutzat, bale, esan imirno bat. Andonik badeko zela anekdota graziosuek. Saribidez esazten behin ibizala arbustin gehitzen. Da zer da arbustin? Pues arbusto que veía al arbusto que se tiraba. Dana rajakas beteta da maitzu bala. Arbustin, kirol berriz de. Hemen kolpez-kolpen modan jarriko dugun, kirol berriz da. Eta ni, bakizue, jente asko bazitzetara berba, esklusibasko dekotazela, lortu dut pertsona honen anonimatoa nahi dugu egon, bale? Ze ez deu naiz arbustoak ordaindu bierizetie. Orduan, berak esazten mesedez, anonimoki erakusteko urrengo bideo hau, baina historize nik uste dut gure ikusliek entzun bidaben historietako bat dela. Arbustin, ni eta beste lagun batek asmatu gendun ude baten, jaiegunetan trago batzuk hartu eta gero, gure herriko jaiztan, sorokirize apurrete etorritze burure, arbusto bat ikusi eta korrikan jun, berain gaine, hurbildu eta azken momentuen salto arbusto ganera eta holan asmatu zen, da gaur egun kirol batel ez da guretzako. Festival baten Galizin ni hon nintzen eskut eta arbola baten atzien eta lagun batzuk etorten zienien eurek ezak izen zer dan eta orden bani tontona hitzen, eurek pastakoan ni aztentzen korriken albotik eta ez ebesan barrik arbusto ganera salto da, han hasi ziren danak barreka zorona gola esaten edo da, hortik aurrera saiatzen gara mantetzen hori tradizioa. Arbustin, kirol berria. Nik praktikako dut urrengo festival baten noa nien,
Arbustin, da botako naz, da, ia, no. Uste dut taldeko batek egin duela, zagatik nik hor bat entzun dut, ikusi dut esku bat altxatzen hor barrena. Uste dut batek praktikatu Nik albiste txarrori eman behar nuen. Arbustina uste lehenago botikan asmatua zegoela. Izena igual ez zuen, agian zan, haze hostila, baino guaina arbustin. Baina, nahitze do nahi barik, ez da berdine, arbustin nahitze da. Pilak esango nuke. Ez da gini ba. Bueno, Jenny, betiko modun parre pixkatekin utzi gaituzu, eta esan dugu oso garrantzitsua ze batzutan oso beltz daukagu ingurua. Bueno, laukote, plazerra. Ederki ba, onaino iritsi gara gaurkoan ere. Eta gogoratu, jarraitu nahi bagaituzue, sare sozialetan egongo gerala leku guztietatik ikusi gaitzakezue. Eta ikusi, favorez. Eta garrantzitsuena, datorren astean gure azkeneko saio izango da denboraldikoa. Ez usteko pila bat gure zoroaldiak, beti bezala. Aupa kolpez kolpe. Hortxe, pistatxoa eta sekretotxoa. Ze gauza politak ekarko ditugun. Hemen txena izaitu zegu, agurra gurekin. Eta udaran, gauza pila batekin ere. Baina, horretarako datorren astean, gurean. Zatzen ere ikasiko nuke hori eskatzeko nik baino ez du inork ulertzen Bryce Dallas Howard Black Mirroren mundu guztiago xatzearen buruz bera nahian, amaitzen dut beti labaitzen hartzen kontzientzia lasai dutenak agurtzen ditut bildu bitartean Black Mirror mundu guztiago